Copenhague. Entzuleak musikaz dakien beste daki, musikak entzuleaz. Kantu gogokoenen zerrendek, entzule dituzten pertsolei buruzko datu ugari eskaintzen dituzte. Gure gonbidatuen kantuei segika, iritsi gara Kopenagera. Kopenhage. Gurean dira Jon Garaño, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregi. Kaixo mutiak. Kaixo. Zemoduz. Ondo. Ondo. Nekatuta. Ondo, nekatuta. Nekatu horpegia dute, bai. Bai. Etorrezari Malagatik zuzenean, una Kopenagera. Bai, bai, bai. Ala, bai, hola izan da. Atzo iritsi ginean, bueno, ze, atxaldeko seitan edo zazpitan etxeat. Eta jo, bida nola dakaten hotxa. Katarrua ere izan dut, eta bueno, gaur izan da pixkal lasai altxatu. Ja lanen jarri gea, beste gauza batzuta, baina, bueno, hain bueno, zuekin. Ondion bisamonakin, goia zarien bisamonakin, eta Kopenagera iritsi zarie, hau da gure lehen da biziko podcasta. Hau da lehena, zue zarie gure aita puntakoak. Bueno, bueno, bai, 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 hola da. Hore bat. Hemen zarite, zuek estrainatzen podcasta, musikari eskeneko zagun podcasta da, baina, bueno, zinimaz ditzegin godugu, noski zuek hemen eukitza. Xabin Fernandez gonbidatu dugu, gurean izango da Xabin gurekin. Gonbidatu gabe torren nahi. Bueno, zuk ez duzu behar gonbidapenik egisa da. Xabin Fernandez, zemo duz? Oso ondo. Bai. Bai. Eskerrik asko zuri be etortiagatik. Bueno, ez da ez asko. Bai, venga. Bai, no, bakizu gustora etortzen naizela. Bai, Xabin gurekin izango da podcast honetan, Kopenhage saio honetan eta Xabin zukin dozuna da Moriartetarrak pixkat definiru. Bai. Ezta? Bai. Definitu ditut, gaina lehenengo saio honetan pixkat geometriara begira hasi naiz, ez? Ze azkenean zuek zarete ba gure euskal zinema munduko triangelu ezagunena, ezta? Eta trianguloak gainera badu berezitik. Ze, bueno, ez da alferrik izan jainkoaren ikurra, ez? Edo perfekzioaren irudia. Eta politia da gainera ze aldeak eta angeluak aldakorrak dira, baina beti 180 gradu osatzen dituzte, emaitza moduan. Eta zuek ere pixkat olakoak zarete, ez? Gure gomiatuko ladia. Estilo ezberdinetan, forma ezberdinetan, luzera ezberdineko lanak egiten dituzue, baina beti emaitza oso ona da. Ez dakit 180 gradukoa edo zenbatekoa. Enaiz hasiko gaur hemen esaten edo identifikatzen zein den hipotenusa, ze bestela agerian geratuko lirateke beste bi katetoak, eta hori ez da gaur nire asmoa, gaur egingo duguna zuen iruki horren atzekaldean dauden soinuak eta doinuak entzungo ditugu. Hori da. Vale, bai. Gustatzen jatzu da definizioa. Bai, katetua nahi gara. Bueno, beste alien, sartuko gara hortan. Beti egon behar da katetoren bat. Katetuak danok. Hamen be, nahiko kateto. Zuek, ontxe, goia sarietatik, ze moduz bisamona, ze moduz hau ze, ze maitza, zuentzako, ze balorazio jo zuek goia sarietatik. Bueno. Una vueltauta. Ez ni, egia zen oso pozinago. Badirudi dala pose bat, eta hori dara, baina goia zen oso pozinago. Kriston azte gura pasadeu. Jendezko gerturatu zen, baita ere Malagara, familikoak, lagunak, lankideak, eta orduan festa handi bat bezala hartu dugu. Baita ere da pixka bat goia bukat egiten dira, baina baita ere da bueno, pelikula bukatu izan bazenu bezala. Eta baina arte bilega pelukarekin gora eta bera, eta hau da pixka despedida moduko bat, ezta? Eta orduan ba, horrek ere badau bere. Nuk esango poza, baina zerbait berezia, ezta. Bai, pixkate kurtso amaierako festa bezala izan zen. Gaina, kasu honetan, ekipoaren zati handi bat andaluza zen, eta beraiekin bertan ospatzea, edo oso berezia izan zen. Ez bakarrik beraiekin, baina nik uste oso asteburu berezia eta politia izan dela, ze jende, jatorri desberdineko jende asko elkartu ditugu bertan, ez? Eta sariak be, bikainak izan diela. Bai, bisari, eta beti esaten ikana, pixkat esperientziak adina eukitziako, adina horre joateak horre egiten du, baita ez, ematen dizuna da baita perspektiba bat, ez da? Ta jakin baloratzen bisari horiek, oso importantiak izan dela guretzako. Egia da, azkenengo aldiz egon ginean, amarekin torre ginala, baina igual, bueno, hor lehen komentatzen zuen, Jose Marik, ez da, igual jendiako ulertuko du, o gehiago baloratu dezake amare horiena, baina guk ere nahi dugu bi horiek baloratu ederki, ze azkenean, ezin zara ibili beti pentsatzen, momentu horretan jokuan dagoela dana, ez? Pelikulak bere ibilbidea egin du, irailetik ona, eta kriston postasunak eman dizkigu guri eta gure inguruko, eta uste jende asko baita orokorrian, orduan, perspektiba hori importantea mantentzea, ez? Eta gainea importantea esan zen momentu horretan, uste dut denok, oia denok, gau hortan ja ziginala perspektiba jartzen. Osea, ez ja
de loser joatea baizik eta esatea baitu. Bueno, ospatu ezagun, ez? Belenek sari badauka. Hori da. Xantik eta lasnek eta... Eta Xantik eta lasnek gainera iaz ez zuten jaso. Horiek ziren falta zirenak, ez? Taldekoak. Eta horregatik ere polita da aurtengo hau. Oso polita, ze handiakin ba, teknikari guztiek lortu zuten beraien goia eta bereik falta ziren, soinukoak. Gainontzeko guztiak lortu zuten, da bereik ez. Eta rengoan, justo kontrakoa gertatu da. Gainera bereziki, bereziki... garrantzitsua zan pelikula honetan soinua, ez? Eta sekulako lana egin dute. Bai, bai. Bai, kantitatez eta bai kalitatez. Momentu bat ez da izan 7. 8. goia edo banatzen aizienean, soinuan iritsi zanean. Hor ja, egia beldurtu ginala, ez dut, soinuaren ez badu. Hau da gurea. Honena da igual, altxat esatea. Buena fuente. Agurre, egongo da. Eta nik, egeri zor, nik uste nun ez genuen la jasoko ikusita dana. Eta ze justa horrekoa zen argazkia eta horrere aukera genitun, eta ez genuen jaso, eta zen, ui, puf, ja soinua ez baldin badago, ja etxea guaz, baino roskoarekin. Eta hor dut, horrek ere igual, horregatik ere, ematen digu balore gehiago bi goi hauei. Momentu batean pentsatzeko nolako ez genuela, goiarik izango. Eta bueno, arerioak ez dugu esango, arerioak, baina bertan zeuzien lehiakideak be etzien nola nahiko ez. Bai, bai. Hori da, eta gaina ba, aipatu dugu behin baino gehiagotan, eta baina hola sentitzen dugu, ez? 15 izendapen jasota, ia 15 sari bezala, ia gabe. Bai. Bi hauek, ia esan, baloratu hori, ez? Ia 17 izango alia bezala guztia, ze egon zara hor, zure pelikula egon da hor, ba, bi munstroerekin, gehi egon dianak okearde bat, intemperie bat, madre kanpoan geratu zen pelikula honetatik, ventaja zero hor egon da. Zer, aurten urte oso potente oso, izan da. Eta egotea inbesteko representazioekin, ba, guretzat zoragarria da. Osea, hola ba, ikusten zorionak, dugu. Zorionak. Eskerrik asko. Hombre, bai, bai. Eta eskerrik asko hona tortzea gati badakegulako, bueno, ba, badala, zuendako, ez da, zuen bizitzako momenturik lasaiena, eta hemen egotia, ba, eskartzen da. Baina, bueno, saio honetan guk musikari emongo zagu garrantzia, musika izango da ardatzan, ikastak dute zen lotura duketzen zuek musikakin, betidanik eukido zuen, bueno, ba, musikarekiko maitasun hori, edo ez, agian zinema munduan zentratu zari eta ez erromeste. Nik adibidez, bai musika beti entzuten dut, osea, beti nago musikaz inguratua, baina negia da ez naizela aditua ere, ez, ordune. Eta bai iruditzen zaidala, geroz eta gutxiago jotzen detela musika berrira, edo, bueno, ez dakit hau. Klasikoagoa zara. Bueno, edo... ez dakit, beti nago entzuten ja ezagutzen ditudan taldeak, diskak, eta horrek rabia puntu bat emate dit, ez? Ez gehiago bilatzea eta deskubritzea, eta baina bai, musika beti dago horrez. Ja. Bai, nire bai, klar, musika, eskese, musika, nork ez daka musika, ez da, bere bizitzan, esan, eta denen zerbait da, ez da, eta... Baina gila da baita ere, ni gehi esan naizela beti oso, oso irratizalea naiz, bete nago irratiarekin, baina informazioaren bila baita eta entretenimendua naiz gehiago ba, itzen zalea ez tekin lasan, baina batzutan ere, ba, deskantxurako edo, ba, ba musika jartzen dut, eta jartzen dut baita ere etxean, eta ala, baina gegaletzen ma, naiz sola ez dara super aditua. Nei pixkat antzekoa, eta naiz inoiz belomanoa, baina egia da, claro, musika gradu desberdinetan, baina uste oso jende gutxi hongo gala esaten duna, ez zait ezer gustatzen musika, ez da? Nik ezagutzen dut, eh? Bai, baton bat ezagutzen dut musika oso, oso gutxi eta jakuna gustatzen. Ba, raroa da, eh? Ez da normala, baina... Baina zentzu horretan baita, hori, oza... asko gustatzaizu baita pixkat, nabaritzea, musika esangoa ziurrenik errasen edo, iriste zaizun sorkuntza eztaki nola esan kanala edo, ez? Neri hori gertatzen askotan, ez? Berehala pum, berehala oso berehalakoa dela. Lotzen dago eta hori ez dauka beste eztaki beste disiplina batek nere ustez, eta horregatik bueno, baina musika eta zinea oso lotuta jundie, eta nik uste, bueno, kero hitzen godu soinu bandetaz, zuekin, baina jungo gara pixkat musika deskubritzen da normalian txikitan, ez? Gurasuek erakutsitza, edo telebistan entzuten dana, edo anai arrebak, batzutan gertatzen da. Bai, anai arrebak horre papere garantzitzu esaten dute. Bai, anai arrebak, bai, badauki. Anai zarrago izan edo ez, horre aldatzen da pixkat. Eta guk, bueno, etxeko lanak eskatutze dugu, injozue eta txintxo-txintxo, entzungo dugu txikitanako aurreitzapenak ekartzen dizkizuten kantuak. Aitor zurekin hasiko gara, eta azalpun txiki bat emomeko zu, eh? Hehehehe
Ghostbusters. Who you gonna call? Argi dago Aitor pantailara begira ez itzela. Bai. Azita, ez zi. Bai, bueno, a ber, egia, zerrenda hauek eskatzen diaten egitea, nik asko sufritzen dut, eh? Bai. Bat aukeratu behar dara kota. Hombre, bat aukeratu ez da erraza, hori egisa da. Askotan gaut behik itzazuz, jo, zer rancio gatu da guzteo, ez? Baina, bueno, ez dakit, alde batetik da txute bat iraganea, zuzena, ez dut zu, usta, gara horretan, ni goatzen zikusi genunean, gero oso presente egon zan musika abesti hau, telebistan eta zineman duda barik, baina gau ez dakit asko erabiltzen zan. Eta gero egia da, gaur egunen entzuten dut bakoitzean, segun, ni ez nahiz oso dantzarina, berela ez nahiz, burua mugitzen, edo sorbalda, edo gorputza talen bat, eta asko gustatzen zait hori. Bauka, zer dauka honek, gaitasun ba, ez dakit, jarrikoa egiten ba batian, eta jartzeu da, bai, badut zerbait. Eta esatezu, eta ni jutuko nako Ghostbusters beri zatea. Esan inbiozu, bai ala bai. Ez zaziteken era bestia baitare. Bai, hori zemen da, eta pentsatzen zurea, ez, zurea, ez, zurea. Etxo, aindala gutxi irratian entzun nun, eta esan nun, ez zait bate gustatzen. Ez zait gustatzen da, ja? Jose Mari? Ba, nik ikuset pelikula azkeneko zei hilabetetan bitan, behin etxian, eta beste behin Banban zinema, baitete txiki-txiki Banban, eta Ghostbusters jarri zuten, eta zaude esperoan, musikaren esperoan abesteko. Esateko, abesteko. Abesti egizan bastante inozoa. Ba, bueno. Baina horre, txikitatu dut. Pelikulare, bai, eta pelikula ikustezu gaur egoko behiekin, eta da, jode. Zuria be, telebistakin zer ikusten. Hori zabar, no? Zesan du Ghostbusters izan zitekela berea, baina agian ondoren datorren nahi izan daiteke baitara, itorrena, ez dakit. Zumarruan zea, zaldun bakar bat doa, txumista bezala. Kantatu lasai joan, eh? Ez. Ez hasiko kantatzen. Badakigu, badakitzula letra. Ba, ez dana, ez? Baina, bai, nire kuadria meditu batzuk bi elemento goiti bera dakitena, eta gustatzen zaila, ba, juergatan eta abestea, ez da, azkenan da, bueno, gure generazioko abesti bat, ez da, dada, pues, telebista, eta zo txikitan hor, zain, programaztearen zain, eta, bueno, emozio hori, ez da, bojo, bator. Izan zitek, hor, dudekin neon, eh? Beste bazan, dotakon, zuek igual ez dezute zaute. Dotakon, entzunda bai, ez. Horen letra badakit, hori abestu zeket, bai. Dotakon, atxena, bakiz ez nik hozi. Hoi, ja, japaneraz. Hori, ez emezu japonera. Hori, ja, maia gorena, da. Bai, bai. Jon, japonera eta guzi. Eta Jose Marik ez du abestu, hau. Ez. Ese Marik ez du abestu hau, Ghostbuster ez zaio gustatu. Ez ez, baina hau, zera, Jesus, Arturo Erregia, zerrenda egin genunean, sartu nuen ere bai, eta nintza konturatu, ja Jone komentatu azula, eta orduan esan, bueno, beste bat. Bueno, beste bat, eta bestea, bueno, ez da bizerik usirik Arturo Erregia. Entzengo. La maleta, los chicles y las patas, que dice la zapata, abrazen el cinturón. Jonen Ortega. Enrique y Ana. Enrique y Ana, bai, baina bestia bestet bai, bertxio hau ez mitxune rekonozitzen. Claro, zuk esan duzu las aventuras, edo nola zen? Las aventuras de Enrique y Ana. Claro, hau da las aventuras de Enrique y Ana eren sintonia, hau da sarrera. Horleitik intzatzen bere sai hori. Gero badakit, baina beraiek egin zuten ere bai filme bat, eta gero atera zuten filme horren soinu banda. Orduan guk etxean genun viniloa, eta ateratzen ziren, ba, beraiek abesten, baina instrumentazioetan ikustet hobea zala. Eta beraien hotxak rekonozibleagoak, bai, nire arribarekin urtzaroko igande goizeko giro horretara eramaten nago, bai. Ba, dau beste kantu bat aukeratu duzuna, honek ez dukaz erikusirik, arrebakin kantatzen zinun, edo izan beste. Ba, kantatu ez, arreba etzen hain Madonna zalea, baina ni bai, bai. Oain gaur, bueno, gero gaur egunez, ja lotxak aztu dituzu, baina gero lotxe ematen zidan aitortzeak, baina bai. Garai batean eta hau izan zen ere lehendabiziko pop zinta. True Blue. True Blue, Madonnaren True Blue. Zuen kaseta, bakitzu ez, akurratzen zarie? Hombre, joe. Bai. Gure kaseta zeintza, lehen kaseta. Ba, nik bat Dire Straitseko bat, bai. Ez dakit zentza, baina bai, portada zan, bai, Brothers in Arms, zan, gitarrarena. Gitarrarena. Bai, Brothers in Arms. Nik uste dut ertzainaken bat. Ertzainaken bat. Zea, salda badago edo, esan dike, hor, jengen un trapitxeoa klasian, hau pasatu, bestia pasatu, eta nire batzen zan, bai, olako zerbait, eta gero, bai, ja, akorda ginez La Polla Records, da olako, eta bastante fuerte jo behial. Baina, zan inguruan,
estekit, girua jarraitzea baita. Ja, bai, bai. Klasien eguena. Gainantzeko ekentzuten zabeena, zupe bai, ez da. Babitu, ertzainak aipatu eta ertzainak jarriko dugu ze. Hau da, bueno, aurten gazteako hogeita hamar urte betetzen ditu, martxoan hogeita hamar urte beteko ditu, eta ertzainaken aitormena izan zen lehen kantua, irratiak jarri zagoen lehen dabeziko kantua. Zena. Eta guk kalkulatu dugu zuen garaia, bueno, mairu, amalau, amasi urte. Ez ertzainaken kanta bentzuta zanean. Ez dut, gainera, ondo egili gara, aitorrek esan du bai, ez? Eta zuek suposatzen dugu ertzainak eta garailura ondo ez dutuko zinutela. Abestia abestak izan bat aldiz abestu dugun eta dantzatu. Eskolan ikasi genuen sortzigarren maian gogoratzen naiz bai, aitormenan letra ikasi genuen. Gukere bai, bai, nire batzak udaleku batzutan be oso fuerte jo dela, eta antxe amabi amairu urtekin edo antxe biliginela topea, gaina ez zaitzu amairu urte horiek adolescentzia aurreko urte horiek, pixkat, aizela horre, bai, ba, nahi duzu baita, esas, nik arago entzuten dut, aizela, azkenean korrontea garaetzen da, izatutena. Nik akorratzen az, Jon Plaza holak aktoreak esaten zauen, berazala autobusean, jutezin denean, bueno, ba, ibilaldian, edo, bueno, ba, bai, nun baitera. Txangoan, bai. Atzeko partian eusen gaztiek bai, erabakitzen zabiela musika. Bai, diktadura atzekoek zaukiela, eta, oh, ba, korronte hori jarraituta, entzuten duzu, ba, riff, edo entzuten duzu, ertzainak, edo beste ba, musika bat. Baina ez dakite bai, zuek parrandan olakoak entzuten dituzten edo poperoa. Bai, baitare. Ni beti izan naiz popero. Norbaitek naiz baita esan zigun pixka fresa gehala. Ez dakit zuek, baino ni bai pixka fresa naiz. Eta poperoa joan naiz. Gustatzen jaz fresean termino. Niri be gustatzen jaten du. Ni Britney Spears alian nintan eta ez dinauen kontau. Arrasaten ezin zan ez da hori. Parrandan bez segun usabiltzen. Ja, baita. Baina, bueno. Bueno, musika eta sinema belotuko dugu, sineman musika garrantzitsua. Nik uste zuak esan dozuela, noizbait, hirugarren pertsonaia dela musika. Noizbait entzun zaituet hori esaten? Izan daiteke, tontakeri asko esaten ditugu. Ez, baina egia da, oso ez da tontakeri bat, eta egia da gure filmeetan presentzia berezia dakala musikak. Beste kanta batzuk ere ontzian hor tartean edo bueno aukeratzekotan ontzian baina azkenean Tracy Chapman bueno ne oso Tracy Chapman zalea naiz asko gustatzen zait eta iritsi za momentu bat zea besti za besti Tracy Chapman. Nola itxasue hori, nola aukeratzen dozue? Hor arazo onzan gainea, ze, claro, azkenean eskubideak daude hor tartean, eta hau zan aukeratutako abestia, baina eskubideen gatik eskaera ingenuen, inkuso presginan ordaintzeko, eta etxan iristen ba, papera, ez da, zaten bai, indezakezue. Eta gaur daguna oraindik, ba, bueno, ez dakit. Honi buruz ez dakit gehiegitz egin daiteke. Limbo batean dago. Baina gaur daguna oraindik hori limbo batean dago eta bueno, holaxe geratzen da. Bai, baina egia da guk kortuaren grabaketarako abestia erabakia izan behar genula, ze film laburrean ikusten zaio Taniari aktoreari kantatzen. Orduan abestia zea erabakia egon behartzun, ez? Bera kantatzen dago, eta kortori ikusten duzu momentu bako izan, ez dakizu egertatzen zaizu, baina ni ere bai kantatzen hasten naiz, eta espenia mugitzen hasten naiz, ia konturatu ere egin gabe. Eta auto barruan zenbat abesten dugun gainera. Zuek ere auto barruan abesteko bak zarete? Ni pilo bat. Bai. Nik uste gehien auto barruan, nik eske ordu asko sartzei jutatu. Hori garrantzitu izate bai. Dutxa zaliak ez, egian kotxien. Nei, gertatzen zait dutxan ere bai. Dutxan ere bai. Ni dantza ikenen ez oso ona. haueko beak dia. Baina egia da auto batian, zoazenian, pixkat, ez da, gerritik gorako movimentu hori edo, eta gainean zentzazioko zu, ondo ari zaela. Bai, hori gisa da. Ondo ari naiz, behin. Unibertsala da hori. Zeratik ez dut,
zeatik ez dut zea, hau gero ja. Pista baile batean aplikatzen da gieu, igual da gorputz erdin aitortza gero bat ematek aurreatzen dizu begiratzen dizu eta esatetut uff agian ez eta gestentzen zu dena agian txartu nabel hola iteizu ez bueno, zuen soinu ganda da baina beste soinu ganda batzuk eskatu dut zuegu zuen gustokoak entzungo dugu Aitorren Alalengo eta ia zei ditze dugu zuen epikoa. Oso epikoa, Indiana Jones. Oso epikoa. Agian ez da daun soinu handarik finena, eta askotan aipatu dut hau, eta ez naiz bat original izaten ari, baina ez dakit altxarazik, no? Osea, ez que da gauza bat txikitatik entzundakua, eta gaur egun be, enaiz nekatzen, segurante gehien entzundotan soinu handa da, eta gero, ez dakit, gustatzen zait, zelako gaitasuna daukan narrazioei bultza egiteko, ez? Hau jartzen dute, Indiana Jones larri dagoenean, gauza baten aurrian, eta hortik ateatzen da momentuan, beti. Musikak bultzatu egiten du, eta nola baita edo, ikuslea eraman egiten du horrek, ez? Kuriosua, Spielberg eta Williamsen kolaborazio horretan, Spielbergek komentatzen du momentu batean, nola sortzen dan, ez? Danetzako hor dago magia bat jaskotan, ez? Bi piezak hartzen dizkio, zaten dio Williamsek, betu, hau edo hau, ez dakit zein jarri zeik uste zu, eta lehenengo zan, tan-taran-tan, eta bestia zan, eta gero da, tan-taran, tan-tarararan, eta Spielberg zan zion, eta biak batera jarrita, eta ez dut probatu, guazen probatzea, probatzen dut hor gelditzen da betirako, eta gau uste dut, eta ez dut, gauza horrek, pianoan erabakitzen den gauza horrek, netzako fascinantia dira, ez? Eta, bueno, intrahistoria hori alde bat eutzikia, uste dut, ba, kriston indarra daukan, eta gai intergeneran zela da, ze nik etxien hau jartzeo, eta zemi hor txibiltzen da, ta-ta-ra-ta, eta guztua. Bai, universala, bai, da nire gustatzen jakun soinu banda. Epikoa be, zuri, Aion? Bueno. Bat ez be pelikula, esango dugu. This is the end, my only friend, the end. Se ondo dago, musika eta baita ere pieza hau pelikulan. Azkenean hitziten ari da, gertatzen ari da nere buruz, baina baita ere hor dagoen psikodelia moduko hortan ez da personaje hori hoe galduta, ez dakit ere noa doazen, zertara, galduta daudela eta bukaera da, eta zer gehiago dagoen, nahi zentzait momentu maravilloso, pelikula maravilloso hortan. Bai. Baitu, ba, musikak be, kasu honetan garrantzia handia duke, bai. Pelikula... Eta gaina garaikoa dala, baita ere, esan egite, dana daka, ez da, esan egite, ez da egite. De Dorsen dien aukeratu duzu. Bai. Eta Jose Mari Zuria, bueno, hau ben mundiala, oso ezaguna. Zuri ere bai, ez da. Hau da nere, hau da nere, piezari favorituetan. Badak igu bizartela hor pixkat borrokan. Bai. Chris Isaacen Wicked Game. Bai, bueno, klasiko bat ja, ez? Enei sekula enekatzen, ez? Kanta hau entzuten. Entzun dezaket, ez dakit milioi bat aldiz eta beti zait atsegina, ez? Baina nik deskubritu nun Corazón Salvaje, Wild at Heart pelikularekin lotuta David Lynch ere asko gustatzen zait, naiz eta Corazón Salvaje edo Wild at Heart bere pelikulari gogokoena ez izan eritzako, baina bueno, ba, David Lynch eta Chris Isaacen kolaborazioa ba, asko gustatzen zait. Eta hau bebada kotxien entzuteko kantua, errepide hartu eta segi, aurrera. Bueno, pero gaina, badaukago Moriarten argazki bat, ez da, Chris Isaacek firmatuta. Onginen Chris Isaacen kontzertu batean, eta jozuten, nik hau, Chris Isaacen abesti hau, Moriartiri zordiot, Moriartiren giroari, o behin melomaniek kantu honekiko zordiot, niri gustatzen zait, noski, baina behik izan zen, pioneroak zentzu hortan, da nik, genunean hori, ba, kontzertuatu jungunean, ba, jarri zazu mesez Moriarti, eta Chris Isaacen izan da jarritza, Bide, bide batez gainera ze garrantzitsua den musika hitz egite askotan, ez? Hola, lagun artean gaudenean eta gauza eta altxor berriak deskubritzeko. Ari zarete, bueno, binomio bat aipatu duzu, lehenez, Williams eta Spielberg, eta zuek irukote, zuek beste batekin egiten duzu lan. Pascalekin. Pascal Gain, gaine, nola esan behar dugu ondo? Gain, berez, ez da? Gain.
Beste frantziar bat Logan gurekin editatzen, eta askotan komundien gaizenak. Loganei Pascal, Pascalei Logan. Bueno, ohituta egongo die. Esan dezakegu behintzat eskutik helduta joan zartela bide guzi bai, honetan, bai, eta bai. Azken hiru lan handi hauen soinu bandak ere berak egin dizkizuela, ezta? Entzun ditzagun pixka bat, zekara, hau ez hain soinu banda hau gehiago da ambientea, ezta? Bai. Bai. Loreak. Loreak. Bueno, batetu bernizu, baina oso fin. Bai, fin. Zuek agian musika baino gehiago ambiente hauek bilatzen dituzue. Zuek horrela jantzen dituzue zuen pelikulak. Momentu... Loreatik, ez daki konturatu zarete, baino handiara pasagara. Bai. Bai, oso. Bai, da... Asko dauka handiak, loreak, bai. Musikak. Momentuan arabera, batzutan eskatezu musika pixkat ambientalago esatea, bestatzutan melodikoagoa, nik uste gure pelikuletan denetarik dagoela, ezta? Loreaken kaso nahi dez, jendeak esaten den zigun, jo, ez da kaia musikarik, eta ia da, zeran bat zegoela musika, baina ambientala zela, eta gero bihurtzen zan melodikoagoan, ezta? Ojo, trintxerara pasagara. Noizko abesti alaien bat edo zuen zekin galde esaten noizko komedia bat, ez? Agian komedia egiten dugunean musikan. Gustatuko litzaiguk, baina ez dakit lortuko degun. Laburretan pixkat landu dugu hori, ez dia guztiz komikoak, baina badaukate batzutan ba punto tragikomiko bat edo pixka bai sartzen jozu, ez dakit gehiago sartu gara hor, baina bueno, beti ari gara idea horrekin, pixka esaten dugu. Egun ematen atea horko zan. Eta bueno. Film luzetan ere batzutan badago komedia pixka, eta hori pentsatu nahi, eta badago, haidez, orain dela forkeserietan, bueno, festan bos, gero jendazkekin zaude, eta ez daizero, eta esan zio, bueno, nik, behar bada ez da zuen pelikuleko nenan eretzako, agien gutxien gustatu zaitena, handia da, baina handia daka zuen sekuentzerik onena, eta erreginarena. Kriston parabota zitula, eta ez da egizera, eta, bueno, ez da zuen, ba, komedia, eta esaten zuen, nik uste gaizatela komedia gehiago iteko. Eta, bueno, pues, ez da egizera. Igual bai, igual ez, igual bai. Bueno, zai geratuko gara, abesti alaiago baten zain. Bai, komedia pixkate eskatuko zugu. Komedia musikala. Bai, guilty pleasure-rak be eskatu zugu. Hori begustatze jaku, eh? Eta, bueno, karra hitu zuenak. Xamiño eta bisei asko gustatze jaku. Artiko gare, arregi, zurekin. Lejos de aquí. Nino Bravo, haizu. Oh. Gainera hau da guilty pleasure, baina gehiago nik uste karaoketako abesti, ez? Norbaitik galdetu bat diozu, karaoketako abesti bat, euneko laro gehiago agian. Nino Bravo, edo zeinkantu baina, Nino Bravo. Eta zuk hau zergatik? Ba, bueno, oso berria daukagulako, ze aurreko festan, hau abesti ere biliginan, egurrean. Batean honekin ospatu zen. Egurrean. Momentu apoteosikoa izan. Moriar bitarrontzat ere badu orduan, Nino Bravo. Igual larun batetik aurrera bai. Ba, oin arte, baina. Ni igual bai. Bueno, ikusi dut ondo ospatu duzuela ze purpurina ikusi dizule. Horrizka bai, bueno, hori utziko du hor. Nino Bravo zentratu gara. Eta ez dakit, ba dakon epika hori, ez? Bai. Esto gracia ikin dit, la gente jartzena bapatian, mundu amaitiko baliz dezala ez li. De repente tiene maten de horrek. Bai. Dakon gaitasun horrek gracia ikin dut. Ez dakit guilty pleasure dan edo ez. Ni goindela ez asko arte lotxan pitxi mate egiten ziren. Oin namaritzen dut azken aldi honetan da asko entzuten dutela, eta igual ja korrontera botan ez baita. Ta listo. Baina... Onartu ta listo, ez da? Boatzen ez noiz hasi nintzen abesti hau... Osa, nun iltzatu zitzen. Joan nintzen ondela hogei urte edo, Tolosako iautiritea da, farra bota genuen lagun batzuketanik, eta horretako batek, bapatian hasi zan hau abesten, eta danak jarretu genuen zea horri, eta ikasi egin genuen letra, eta ni ez naiz bate ona letra ikasten, ikasi egin genuen ez da gerrestasuna zeukalako letrak edo, eta iltzatuta geratu zitean burmuinean, eta ogain arte, eta beste gauza pila eta azte zaizkit, ez da gaur goizeko gauza bere, baina hori hor geratu da, eta gustatzen pila bat, epika hori hor geotea, eta irtetzen danean irtetea, ez, ari dez aurreko larun batean, baina hola, ikusin behar zen ikuten. Oh, ez pena, ez inola ikusi hori. Nino Bravo, un beso y una flor. Garaño eta zuria, bueno, hau da.
Eta dia, iru minuto tardiko bestia, eta luz egiten zaizu. Baina melodia ze hori oso nada. Bai, bueno, eta oso trendi, ze uste dut Rosaliak ere bere zuzenekoetan batzutan egiten dut moldaketa ere matorena. Oso trendi zea. Las grekas, igual baten bat eskistatuta da dut. Lokamentin. Lokamentin, bai, hori da. Eta Jose Marirena bestia falta jaku. Hau ederra da, Zena mutu nduz moztiak. Baina, baitu da, eh? Gustora ninguen. Ez que gainea abesti hau, joten da, ritmoa hartzen eta oso amaiera apoteosik. Bueno, abesti esan dugu baiter ez da? Juergan batera abesti, hori bai, hola. No, nik abesti hau, bueno, ikusten da oso fresa naizela, eh? Ja honekin argi gehiatu da, du de zalantzaren bat baldin bat zehon. Bai, fresen aldeko gara gu baita, eh? Ez, kuadrillarekin asko lotzen dut hau, ze gogoratzen ez, garai batean hor, Aldezarrian dagoen, Donostiako Aldezarrian dagoen Buga Tabernan, garai batean, kanta honekin izten zuten, eta eta gogoratzen ez, kuadrillakin, ba, hori, dana ematen ez, azkeneko kanta horretan. Eta, ba, ikaragarri gustatzen zaite. Hori oso kurioso izaten da, tabernen eta musikaren arteko harremana, ez? Askotan, abesti bat erlatzionatzen dugu leku konkretu batekin, eta etzaigu juten burutik. Eta tabernekin hori gertatzen da, ez? Azkenen, tabernekin izteko erabiltzen zuten abesti balima da, horrek asko esan nahi du, Jose Mari, zure aldetik, tabernekin. Hogei tapiko urterekin. Tabernan asko jartzen dute abesti hori urtietan. Bai, bai, bai. Izteko abesti izaten da klasiko bat taberna horretan. Taberna bat, ongitorri jartzen da eperrak beti. Baina ni ustot, 17 urte genitu betik. Osea, hau zabat, eta orain ere bai. Eta, ia, tradizio horre bauka zer bai, ez? Gauza polita da, Ederra da. Ba, behitu, denboran mantentzen dien abesti batzuk badaz, horiek adibidez, tabernetan mantentzen dienak, eta guk eskatutzu egu, ja bukatzen juteko, denboran mantendu nahiko zendituzketen kantuak. Bizira utea edo gustuko jatzuen abestixak. Ez da erresa, badakigu, ez da la aukerak eta erresa, baina... Bueno, zuek batzuk aukeratu dituzue. Hau da, zuk aukeratu duzu Aitor. Jo, eta besti honek gainera historio politia duke. Bueno, politia. Tristea, baina emozionala bintzat bai. Bai. Bai, entzun, bai. entzun ingo pixkat. Eric Claptonen Tears in Heaven, Aitor. Xabinek lehen humore eskatu zigun da, bera. Humorik ez, ja, bukatu da humorea. Ez dakit, bueno, ez que oso, esan duzu, oso saia da aukeratzia bat, kasu honetan berezikin entzat, eta olakotan ikien dutena da, askotan, azken aldien entzun duten zerbait, eta, bueno, ez dakit, ikutu inzaituna, eta aurrekoan ondela gutxi entzun duen hau, aspaldi entzun duen neukan, eta ez dakit, eragin egiten dut, uste jen milioika pertsona bezala, eta irutzen zait, oso tristea historia esan duzu moduan, azkenean da musikari bat, hilberri dan seme bari egin dion zea, abesti bat oso emozionala, oso tristea, baina aldi berien gustatzen zait,
ez diala bajoia ematen, ez dakit, irutzeit aldi bere, beraz gogoa dukala entzuteko, dauka zerbait arteak daukana, ez, trastendi ikin dugula hortik, eta ez dakit, emoziotara joten dula zuzenien, eta konektau ikin dago nerekin da beste pila batekin. Eta gero gaina, zehaiteko, goatzen ez nik hau, lehengo Euskadi Gaztean asko gartzen zutela. Bere garaian, esan duzu goita mar urte, ez da? Ba, hau laro goita mabiko, hau laro mairiko bai. Esango goatzen ez, jarri eta jarri eta jarri, eugit bat izan zen, ez? Eta esan duen betxu, ba, igual gaztearako ondo torrelik hau gartzen. Eri Claptonen, ba, klasikoa, bere semeari eskainita, sei urteko semea, ba, zen duzana, eta, bueno, bai, egisa, ba, dukela, punto, bai, nien desnekatzen, eta... Ederrori, bai, malenko niatxu eta, bueno, polita. Jon, zuria, bueno, beste estilo batean. Ikusten da garaino txagoenagan artean hor badauela, konexioa musikalki. Adina, lekua, bueno, bi urte zarauan, kantuan aritu dielako, gaur duretzako da, Jon, bai. Bai, bufs, bestia da, txako izugarria, eta gaina balio doitzeteko, ba, pertsonetaz, ez da, eskenean da, letra oso nada, ez da, nola, bueno. Eta pertsona arruntetaz. Pertsona arruntetaz, baina alegia, pertsona beratx batek aletzen diola nolakoa dan jende arruntatzen, bera nahi du jende arruntatzen, ez da. Erakutsiko izun nik zer dan jende arruntatzen, ez da, kritika sozial badago, ez da, zehortan, eta baina graziakin, nire ustez. Eta gaina, kuriosoa da, ze uste, ose, arrapaladan idatzitako abestia dala, eta badakala baitere abestiak berak... bere historia, ezta. Eta justu baitere konektatuz asteukara honekin, dana konektatzen dugu asteukara honekin, askotarako askoarako bando. Ona izan da, bai. Eukin eminikor momentu bat, bueno, ja festa bukatzen aizan, eta DJ-a Carlos Areces egon zan pintxatzen. Wow. Hombre, ostras. Bai. Wow. Eta Carlos, oso ondo. Eta Carlos Areces juntzan, eta torrezan beste DJ bat, bazkeneko 10-15 minutu egiteko, ezta. Eta bai, ja hor berotza geinan, eskena tokian, eta zanion, Harry Common People, eta bai, seguro bai, ez baino, karo, pelikulako zuzenderietako ban nitz Zan, orduan jarri mehazko dut, behartuta zion, eta nik esan, behar, Common People, eta nire, eban imeharko dut, dana, esateko, merezi zion. Ja, ematen, baina izan zan, nik... Common People da, denok apoteosikoa esaten, ba, da... Tope, baina nik momentu hortan, responsabilidades entzitu nire, esan dio doni jartzeko ondongo dala, eta ahi ama, eta horren, hemen dana emango dut. Eta gizan oso ondo atera, eta DJak zantzio, jo, bai, esmatuzu, eh? Esmatuzu. Bai, badauke baita ere. Moriartiko soinu bandan, ere? Haube, bai, sartuko duzu. Agian diska bat atera barko duzu, eh? Hain ditzen. Zara duen, bere momentuan, ba, hori, zera, alako greatest hits bat, barrukoa, izan zen. Barrukoa, hori. Ba, hau, adidez, nigo batzen ez asko baita ere Londreseko zinemaldi batian, fuginanean, nik uste loreak ekin izan zela? Bueno, ez dakit, olako festa cool batian, eta loreak ekin izan zen, uste. Eta jarri zuten, da, izan zen guretzako momento bai izan da, buah, ja, oso na, bai, bai. Bueno, eta bukatzeko, ja, zurekin amaituko dugu, Jose Mari. Oh! Gaia barreia, ontzi zuriko bitua, Isilik dago, gainera historia polilla dauke. Bai, bueno, nik, claro, erlazio oso pertsonala da kanta honekin, eta niretzako erresa izan da aukeratzea, ez? Betirako utziko nuken kanta, ez? Kanta hau, edo kanta honen lehendabiziko zatian ere aitonak komposatu zuen, wow. Fernando Goenagak. Eta izan zen gaina, garai batean denek esaten zuten anonimoa zala, eta... Eta nire amak lagundu zion aitonari, ba, emozionatuko naiz, oraindik anajearekin nago, registratzeko esgaen eta kanta, eta ala intzun, eta gaur egun ala dago registratuta. Lehendabiziko zatia, ze dakan kuriosidadea kanta honek da, nire aitonak komposatuzun gerra garaian aurretik, pixka lehenago. Eta gerra garaian uste zabaldu intzala, eta juntzian gehitzen zati desberdinak. Zergatik ja nire aitonak etzun komposatu. Lehendabiziko zatia, da ditzen zion Kaia Barrenian. Eta
Ta gero hau sartu zuten eta nik uste hiru kantaz osaturiko kanta dala. Ze gero dago zergatik eta gero kalian gora nik uste beste zati badala. Euskal Herriaren kooperativismoa. Bai, deitu. Eta nik jakin nahi dut zuen etxean adibidez. Claro, es que esta edo nolako abestia. Esta dozen abesti. Honek Euskal Herrian gure etxetan duen pixua ikusita zuen etxean entzuten duzuena nau zergatik. Ba, danak unkitu iten ge asko, ez? Aita eta ama batez ere, ez? Eta polita da, ez? Nigo horatzen naiz baita nire aitona soinu jolea zan, eta normalean bazkari familiarretan amaieran beti jotzen zuen soinua eta beti jotzen zuen kanta, orduan beti familiarekin oso lotuta, ez? Bai. Beti gaina pentsatu dut, gustatuko litzaidakela, ez? Komentatu dugu, ba, horren inguruan piezatxo bat, ez dakit film laburra izango dan, dokumentala, baina gustatuko litzaidakela zerbait egitea. Ba, espero dugu hori ikia behin benetan politizango da. Nik baita, nik uste tim behar dula. Bai, nik uste oso potentea dala, gaina askotan itzen dugu, hor daude gai asko jorratzeko, ez da? Bai. Esortze prozesari buruz, bueno. Historio politia dago bai atzean. Bai. Eta gaina zuken historioetatik sortzen dituzu zuen pelikulak eta benetan mundiala izango litzake. Eskerrik asko iruroi benetan, plazerra izan da zuekin egotia. Espero, bueno, azue betirako irautia. Euskal ondare ederra. Bueno, ingo uzo zer, saiatuko gara, zer ditu. Eta guria, bueno, ba, ia irauten dugu, non epe bai. Bueno, batin dugu. Bueno, batin dugu eta jarraituko dugu. Mila esker iruroi. Eta, bai, eskerrik asko podcast berria. Iritsuko da beste baten Kopenhagara jungo ala bueltan. Eskerrik asko da noi. Aio.